egun horretan gertatutakoa estaltzen saiatu dira. Ez da sinesgarria esatea, polizia batek ez dakiela gomazko balek jendea hil aldutenik. Gure ustez, nahi eta probak izkutatzen ibili dira ardurak difuminatzeko. Gezurretan ibili dira. Haien arteko kontraesanak etengabe entzun izan ditugu. Patruiako jefeak, 32. zenbakiduna, ezaten zuen ez zela ezer gertatzen. Berarekin, patruia berean zijoan ertzaina, gerra moduko bat bizi izan zuela. Nola da posible, kotxe berean joaten ziren polizia bik hain egoera desberdina bizitzea? Ertzain batek bere deklarazioa prestatu zuela onartu egin zuen. Haien lankideak babestearren, nahiago izan dute gezurti bezala geratu. Eta hori da gaur egun dugun polizia eredua. Beste garai batetik arrastratzen duguna, ez duena bat egiten gure gaur egungo jendartearekin. Eta eredu polizial honek arduradun politikoak ditu. Egun horretan zituen, eta gaur egun ere baditu. Eta haiek dira hain zuzen eredu hau mantentzen saiatzen ari direnak. Eta ez badugu nahi, ino hori gertatutakoa errepikatzea, beste polizia eredu bat behar dugu. Bigarren mailako biktima bezala tratatu dituzte Inigo eta bere familia. Lotsagabekeria itzela izan da, akusatuak biktima bezala aurkeztu izana. Existitu ez den eraso baten biktimak eta epaiketa injustu baten biktimak. Hemen dauden biktima bakarrak Inigo eta bere familia dira. Biktimei sortzaien errekonozimendutik oso urrun, mespretzuak eta irainak entzun behar izan dituzte. Epaiketa osoan zehar. Ez dute errekonozimendurik merezi? Mantentzen dugu, egia, aitortza eta erreparazioak beharrezkoak direla. Eta kondenarik gabeko epai bat ez dela onargarria izango Euskal Herriko jendartearentzat.